Aupa! Bueno, azkenien flautantzako bideo bategaz nator, batez ere nire ikasle txikizanari zuzendute doa, urte bete bi danamaten antzako izango da. Eta bideo honetan azalduko dutzuet Brave pelikularen Touch the Sky kantie nola jo lau notagaz bakarrik. Eta galdetuko duzue, baina kantiek lau notadekoz bakarrik? Ba ez, gehi zaudekoz, baina ez dugu melodize joko. Ariketa txiki bat egingo dugu kantiegaz. Hartuko dugu beste instrumentu batzuk eitzen da bien akordietatik nota bat, eta nota horrek joko dugu kantiegaz batera, erritmoagaz batera. Hasiko gara! Ontze flautia hartunde esango dutxuet zeintzuk diren agertzen diren lau notak. Hasiko gara agudoenetatik, dala si, gero la, honek ezagutzen duzu ez, sol, eta kontuz hemen salto bat dekogu, ez doa segidan, erabiliko dugu bebai re. Orduen bajatu behar dozu ez, beste hiru atzamar eta txikizek endu amaieratik. Nigaz batera joko dozu ez. Venga, hartuko dugu si, la, sol, da kontuz azkenagaz re, bajatu atzamarrak, kantie hiru zati ezberdinetan zatitzuko dugu ondo ikasteko. Lehenengo zatizeri deitzuko dutzagu A, bigarrenari deitzuko dutzagu B, eta hirugarren zatizeri deitzuko dutzagu koruak. A parte honetan joko dugu zen notak izango dire si, la eta sol. Esango dutzuetez agertuko jatzu zen notak eta erritmoak. Lagaz hasiko gara. Eta jarriko duzue. La, sol, la, si, la, sol, la. Bale, atzamarrak jarri eta gero, soinuegaz egingo dugu, flautiegaz. Nigaz batera, astiro. Bat, bi. Konturatu zarie, bi nota dauzela besteek baino laburrabak, ezta? Eta ontze, nik emongo dutzuet zarrerie kantiegaz batera hitzeko. Prestatu da. Bat, ondo inbado zuen, ontze, besatira goaz. Aurrera. Zati honetan aurkitzuko duzu ezen notak, ja laurek izango dire. Orduen, deko zue si, deko zue la, deko zue sol, eta deko zue re, laurek. Agertzen diren notak eta erritmoak, si, sol, re, la, si, sol, re, la. Re eta la agertzen direnien laburrauak izango dire. Orduen kontu ze atzamar pilo bat mugidu behar dozu ez hemen, Bale? Ontze joten. Nigaz batera, astiro. Bat, bi. Eta kantigaz batera. Si prest. Bat, bi. Eta agertzen jakun azken zatize gazoaz, koruen zatize. Zati honetan koruek abesten dabe. Eta guk eitzen duguz bakarrik nota bi. La eta sol. Super erreza.
Eitzen dugu. Nigaz batera, atzamarrak bakarrik. La, sol, la, sol, la. Nigaz batera, soinu egaz. Bat, bi. Eta arrape baduzuen, ontze kantigaz batera. La prest, bat, bi. Eta ikasi baduzu ezen aurreko 3 zatizek, aurrera jarraituko dugu. Bestela, emonatzera eta ikusi barriro zein zati dan gehizen kostete atzuena. Bueno, aurreko pausoi ikasi baduzu ez, oin kanti joko dugu goitzik bera. Horretarako jakin behar duzue A, B eta koruen partie errepikatu ditzen dena denbora guztizen kantien zier, bai? Hasieran itxeron eitzen dugu apurtzu bat, intro bat dau, bale? Orduen, intro eta gero sartzen gara A, gero B, gero koruak, ondoren itxeron eitzen dugu apurtzu bat, gero A errepikatzen da 2 biderrez, B eta azkenien koruek errepikatzen dire 2 edo 3 biderrez ikusiko dozue. Hemendik ikusi halko dozue zein zati datorren. Kantigaz hasiko gara. Hau introa izango da, orduen itxeron. Jan prestatzen, la. Bat, when Is calling and the sky is clear and bright. Misty mountains sing and beckon, lead me out into the light. I will run, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the itxaron. Bada. Bat, Where dark rooms hide secrets and mountains are fierce and bold, deep waters hold reflections of times lost long ago. I will hear their every story, take hold of my own dream, be as strong as the seas are stormy and proud as an eagle's scream. I will ride, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the eta listo, hau izen da ariketie. Ia lortzen duzuen kanti egoitzi bera jotie. Espero gustoko izetie bidizoa. Hurrengora arte!